Gipuzkoan abiadura handiko trenaren obrak amabizatitan egiten ari dira. Bi bukatuta daude, behasain ekialdekoa eta ordizia itxasondokoa. Burdin bideari jarrepena emango dioten zatiak beasain mendebaldea, legorreta eta tolosa, laester bukatuta egongo direla iragarri du gaur obran bertan, Josu Benaito Eusko Gibarraritzako garraio saieko azpiegitura zuzendariak. Entre finales de este año y principios del año que viene estarán acabados. Tolosako inguru horretan bizu bibide eraikitzen ari dira. Gipuzkoan beintzat abiadura hondiko trenaren ibilbidearen gehiena bieren lurrazpitik azpitik dijoa. Euneko hogeita lau aire zabalean, eta gero beste zati txiki bat euneko amar horrelako bidezu zubien gainean. Adibidez hau itxasondo eta legorretaren arteko zubina ibaiaren gaineko zubibidea da. Eun eta hogeita amabi metru ditu, hormigoiz eta burdina egina dago eta bi tunel lotuko ditu. Tuneletik atera eta beste zubibide honetatik egingo du aurrera trenak tolosarantz. Hau legorreta parean dago, lasarte ibaiaren gainean. Irure eta laro metro ditu eta gabonetako bukatuta egongo da. Datorren urteko estatuko aurrekontuetan burrizketa handia aurrikusi du Espainiako gobernuak Euskadiko abiadura handiko trenerako. Eusko Jaularitzak bilera bat eskatu dio sustapen ministerioari kontuak argitzeko, hala ere, oraingoz obra bukatzeko epeak beteko direla uste du Jaularitzak. En principio, el compromiso que hemos, tenemos del Ministerio en todo momento es que para el 2016 estarán finalizadas las obras de toda la Y vasca.